Kaixo, gu Zamielako 6. mailako ikasleak gara, eta aurtengo zientziaren astean labazko lanpara egin ditugu. Berez, apaingarri izateko diseinatua izan zen, baina lasaitzeko tresna bezala ere erabiltzen da. Labazko lanpara bat urez betetako ontzi bat da. Burbuilak igo eta jaitsi egiten dira. Eta kolorearen arabera sumendi bateko labaren itxura izan dezake. Esperimentu hau egiteko kristaleko ontzia, ura, kolorantea, olioa eta pilula eferbeszentea behar izan ditugu. Lehenik kristaleko ontzia urez bete behar da. Ondoren koloratzailea tanta batzuk bota. Gero olioa ugari nahastatu behar da urarekin. Azkenik pastilla eferbeszentea nahasketa sartu eta prest izango dugu labazko lanpara. Esperimentu honetan molekulen arteko polaritatearen fenomenoa ikus daiteke. Pastilla eferbeszentea gehitzean karbono dioxidoa gehitzen da. Karbono dioxidoa ura baino arinagoa da, eta beraz goiko aldean flotatzen du. Gaza koloreztatutako uretatik joaten denean berriz astunagoa bihurtzen da eta hondoratu egiten da. Mekanismo hori errepikatu egiten da pastilla eferbeszentea erabat disolbitu arte.